Iepa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Eskoziarekin Eurokopa 2004 egun honetara, eta gainera gaur oso partido berezia daukagu. Eskozia Ingalaterraren kontra, beste egune lortu genuen hito bat, finala talde sailkapenean aurrera egitea, eta orain partida zail bat daukagu Ingalaterraren kontra, eta saiatuko gara alik eta hobekinen jokatzen, eta final erdietara iristen, beraz, aurrera goaz! Vale. Egin behar ditugula aldaketa gainera. Behartutako aldaketak. McKenna Tierney kanpora, Porteneus Hanley eta Hanley Cooperrengatik Morgan jarriko dugu Taylor apur bat defentzen esateko bai. Eta orain bai, bagoaz. Horrela. Borussia Dortmunden estadioan. Vale, lehen daiziko, minutuan lehen daiziko abizua. Eta horrengoan txartela izango dugu McTominaykin. Itxaron. No la penaltia. No la penaltia. Ay. Ezin du zinaztu. Hazen olako lapurreta. Inorra ez. Bueno, orden da, jarraitu dezagun.
Aldatu baloia, beste aldera. Makena. Robertson. Esan dugu errematea egin. Eskuratu dugu. McTominay. Cristi. McTominay bukatu behar da jokaldia. Lehendabiziko jaurtik eta baita 10. minutuan. Nahiko berandu. Herriraketa... Gutigatik ez da heldu, McGregor. McTominay. Zuengarrik eta berdinketa 41. minutuan berdinketa garrantzitsua. Orain partidua 0-0 balitz moduan egingo diogu berriz ere. Eskerrak gure aurrezko aukera baliatu dugun. Inork ez zuen esan, hau erraz izango zen. Eta bigarrena. 45. minutuan. Lehendabiziko zatia bukatu aurretik, gol psikologikoa deitzen den horietakoa. Makinek bigarrenen. Dortmunden zelaian Eskoziak 2, Ingalaterrak 1. Ongi. Penalti horrek apur bat behartu gaitu erasora giroatea eta sorte izan dugu biko sartzeko aukera eta markagailu hori. Oraingoz, lehendabiziko zatian buelta ematea. Halere, oraindik bigarren zati oso bat falta da eta zaitu bargara gauzatxoa ondo egiten jarraitzen. Eta beste partiduan Alemaniak 2, Italiak 0. Jarraitu dugu. Eta hori defentsan bi zentralatu bat izan ditugula behartuta. Biek ikusi zutelako txartel gorria. Robertson erdiraketa. Gutxiratik ez da heldu.
A ver. Gutxigatik ez dute sartu, libratu gara. Kontuz ibili barko gara horrengoa. Izan marko dugu aloiaren jabetza lasaiago gelditzeko. Loi alde batetik bestera, zuloa topatu arte. Robertson zenduta aldin badago. Hori faltatzori, Inglaterri faltatzori ez diete pitatuko, baina beno. Erdiraketa bakarrik ta hirugarrena. Eskoziaren hirugarrena. Apur bat lasaitasuna izateko. Erdiraketa perfektua eta atezen heltzen ez den tokira. Ongi, lasaitasuna emateko, bale ere. Ezin dugu ingalaz derra gutxietzi. Benetan. Defendatu guztiok. Gilmorrengatik. Txartel horia, defentsa galdin badauka, hori arriskutsua da guretzat. Robertson aurrera, abiadura Robertson, abiadura. Pasea erdira eta laugarrena. Erdiro bigoldeko aldea eta lasaitasuna guret. Saklan kanpora, jarriko dugu Adams. Apur bat gehiago defendatzen duela eta azkarragoa delako. Eta kontraerazen harrapatzeko Ingalaterra behartuko dugulako erasoko ragoak izatea. Zoki ingotu dugu. Abiadura. Ongi makena.
Ez. Utxegitoiek ezin direki azkenengo minutu horietan. Partido guztietan golpia sartu digute. Izen barko dugu baloiaren jabetza denbora osoan. Eta bai, lortu du final erdietara Polonia de Espainiaren kontra. Horren ikutsi dugu noren kontra. Sufrituta, azkenean. Lau gol sartu behar izan ditugu, 3 jasota gainera. Ez da pentsa hau erdu izan den. A ver. Vale, Portugal. Espainiaren kontra. Alemanak bita utz, Gulau eta Bingalaterraren kontra. Danimarkak Belgikari irazi dio 3-1, Espainiak 2 utz Poloniari. Frantziak 3-1 Eslovakiari, Portugalek 2-1 Kroaziari, Ukrainiak 2-1 Hungariari eta Herbereak 1-1 Txekiar Errepublikaren zat. Beno lagunok hau izan da dena eta hurrengoan Eskozia Espainiaren kontra. Beraz, agur!